Leire eta biok lan asko egin dugu erantzeri, baina benetan bai literatura eta musika mailari zenburua jartzerakoan barkamen eskatzen dizugu. Gota geuden, neka eginda, eta gainera izan zen oso momentu absurda neka geuden. Bueno, literatura, sexualitatea, literatura, eta venga, eta gainera niri rokatzea gustatzen, mariko dutxa bat naiz, eta baina, bueno, ez da Hora da, bueno, resulta da, nik irakurri nebarren titulu izan zeko, roka feminismo batean, niretzako, hasian esan zuen, feminismo eta ez dut kontrolatzen. Orduan, oso urduri jarri nintzen, feminismoa, roka, eta nintzen begiratzen gauza. Eta, bueno, topatu neba, gero dago nela bat, zula zaiz izu feminismoa gero daukazu pioa gauza sartuta barruan, naiz eta zuen. Eta, bueno, eta topatu neban, nik uste dut esaldi bat, pixkat honekin lotuta, eta esaldi honekin bukatu nahi dut, dago orgaraz, eskatuko didaztu, hola leire jaztu zertan ibilidar, eta horrekin bukatu nahi dut. Blog batean ikusi neban, Emi Eskudero ditzena, eta horan esaten du. Las canciones y la música feministas pueden y deben contribuir a crear un imaginario colectivo diferente al patriarcal. Son aquellas canciones que rompen con estereotipos, moldes, con personajes encorsetados. Son canciones que defienden la igualdad y promueven el empoderamiento de las mujeres, el respeto, las relaciones sanas y la diversidad sexual y afectiva.